eta ziurtagari berriak ekarriz elikatzen ditugu egunak, urtea, mentea eta aldea. Ziurtaga baliatu, berria sortzeak arduratu dira, sua zurenetik, marido biki eta olebidero. Naiz eta jakin bizitza, ea konplexua, ahola ez bazaigu, hain geru sexua. Ez darrian trabatzean, gozaien pentsua, utikan niru errege, mirra intzentsua. Egunera genezake, gabonen zentzua, naturarekin elkartuz, denon prozesua. Erraietatik gainitu, neguko mezua. Naiz lurrari dagokion orain isiltzea, ilupetan geratzea, ez dakitzea. Tokatzen basu barako egunak itzea, baso noa daskak batu, lurpera horritzea.